Zizurkilgo Hernandorena Kultur Elkarteak gure arbasoek utzitako deiturak eta leku izenak betiko galtzeko zorian zeudela, eta toponimoak herri baten historioan duen garrantzia ikusita, Zizurkilgo bailara eta baserrien izenak berreskuratzeko azterketa historikoa egin zuten. Helbide aldaketak eta toponimoak onartu dira. Eta landa eremuko etxebizitzak seinalatzeko panelak eta seinaleak jarri ditu udalak ere bai. Hauek jartzeko orduan bideak hartu dira ardatz. Hau da, herrigunetik ateratzen diren 5 errepideak ardatz hartuta, herrigunetik etxe eta baserrietara heltzeko moduak seinalatu da. Horretarako 5 panel jarri dira, denak ere herrigunean bertan. Eta horietako bakoitzean ardatz horretan dauden baserriak markatu dira. Era errazago batean identifikatzeko baserrien argazkiak ere bertan jarri dira. Baserri eta etxeaz gain, udalerriko eremu eta guneen toponimoak erabili ditugu, eta oinezkoentzako ibilbideak ere ikus daitezke paneletan bertan. Herriko landa eremuko etxe sakabanatu guztiak jasotzen ditu panel orokor hortan, Pedro Mari Otaño plazan jarri da. Bertan, Zizurkilgo landa eremuan dauden baserri guztiek argazkia ikusi daiteke, eta bertara heltzeko zei bide erabili behar dan konsultatu ere. Panelekin batera, bideetan landa eremuko etxeetara heltzeko errestasuna eskainiko duten seinalea jarri dira. Banaka edo multzotan batzuk etxeetako hormei lotuta jarri dira, eta gehienak bide ertzeetan zutabei lotuta. Denera, 189 seinale jarri dira, 109 etxe markatzeko. 109 etxe hauetatik 35 mendibailaran kokatzen dira, 31 bustin bailaran daude, 26 akezko bailaran, 12 ergoienan eta 5 elbarrenan. Proiektua luzea izan da, Josin, baina interesgarria. Eta gure ondareak diren toponimoak jasota geratu dira. Guk bi ardatzetan oinarritu gea. Lehendabiziko ardatza fideltasun historikoa. Alegia nola antolatzen zen leheno, nola zegoen antolatuta leheno herria. Horregatik eskiturak ikusi, jendiak iritzein, agiri zarrak aztertu, eta poliki lortu genuen ulertzea nola zegoen eraikita, nola banatuta zegoen administratiboki herria. Eta bigarrena izan zen, fideltasun historiko horri jarraituz beti, egokitzapenak. Herri aldatu inda, eta herri aldatu den eran, herri horren behar berriei, erantzun berriak eman behar genizkien, eta horrengatikan zehatin genuen, moztu genuen, aldatu genuen, bereziki hilbarrenaren inguru guzti hori. Gainontzekoari jarraitu genuen, saiatu ginen fideltasunarekin jarraitzen. Antolaketa berri ez, rekuperatu genuen lehenko antolaketa egokituz behar berrietan.